Ian naiz. Aizene naiz. Arene naiz. Araia naiz. Elion naiz. Aratxe naiz. Iratxe naiz. Oiane naiz. Naroa naiz. Gemali naiz. Luna naiz. Ane naiz. Malki naiz. Eta hau da... Dirutxuz, dirutxuz! Hotela eta hemen jantokia dago. Eta hemen alkateak lan egiten du. Hau gure frontoia da! Hau gure paketea da eta informazioa dago. Hau gure kulturetxea da. Hemen ipuinak irakurtzen ditugu. Hau gure eliza da eta 500 urte egiten ditu. Supermerkatua da eta hemen erosten ditugu gauzak. Hau gure futbol zelaila da eta jolasten dugu futbola.
Hau da zezen plaza. Eta hau da